Bueno, ba, e, itzaleanetan ikusi dugu duguna da e, nola arkeologia eta historia horreaz hitz egiten dugunean, normalean, ba, gai zehatz batzuz e, aritzen geha, gai, gai jorratzen ditugu, izan animalien eiza adibidez edo gerrak eta gerretan gertatutakoak. Horrek, erlazio zuzena dauka aztarnategietan aurkitzen ditugun elementuekin eta ikerketa egiten ditugun ikerketekin. Ez? Azken finean, azternategietan baskotan aurkitzen ditugu suarriak, erramintak, en, bueno, metalezko objektuak eta bar. Eta hoiekin oi, nolabait egin dugu ba, gure narratiba historikoak. En, nere kasuan, e, garrantzitsua iruditzen zait e, azaltzea, narratiba horiek pixka bat eh, aldatzeko eta narratiba horiek nolabait e, eh, komplementatzeko beste aztarna batzuk ere ikertzea garrantzitsua dela. Adibidez, eh, landare aztarnak. Izan ere, landare aztarnak zuzenean emakumeek e, eh, antzinean egin zituzten jarduerak eh, ba, aztertzeko eta ezagutzeko aukera ematen digutelako. Ez? Eta ez da horren beste esatea agian emakumeek antzinean edo historia aurrean E, gizonek egin zituzten jarduera berdinak egin zituztela, ze horrela izan zitekeen, baina emakumeeri lotutako jarduera horiek, badidez, en, el, elikagaien e, kozinatzea, kocina, zainketak, jarduera guzti jardura guzti horien e, garrantzia goraipatzea dela e, beharrezkoa. Hori esango, esango nuke, pixka bat gure historia e, ba, kompletuago bat edo izateko eta emakumeen ikuspegia ere bertan izateko.